sartu nintzen, egitzaten, antimilitarista movimentua 1988an. Justo, insumisioa estrategia bera geunden prestatzen garai horretan. Lehengo aurkezpena izan zen 1989an, otsailean. Nik, antimilitarista edo militar edo armaren kontra nengoela oso argi neukean. Orduan, garai horretan sartu nintzen kakitzaten eta lagunuk, estrategia bera, insumisioarena, bideratuta zegoen. Lehenengo pausua garai horretan etxean esatea. Claro, hau egingo dudala eta gartxelera sartzeko arrisku daukela. Eta, hostia, hori, izan zen gogorra, nire gurasoentzat baita, nire etxean flipatu zuten. Flipatu zuten, baina hor egon ziren, beti. 1984an izan nuen epaiketa. Epaiketan urte bateko zigorra sartu zidaten. Eta 1984an bertan sartu nintzen gartzela. Sartu nintzen 3. graduan eta bakarrik logitera joatea. Orduan guk ikusten genuen 3. gradu honekin, egin nahi zutena zen zigortzea eta zigor hau ez ikustea jendeak. Zen arma bat gur oneri buelta eman nahi genion eta asmatu genuen plante egitea. Hau da, egun baten ez joatea gartzelara eta hau batera egiten genuen, sumiso batzuk batera. Aurkezten, publiko egiten, non geunden, gure bila etortzeko. Hori egin genuen Bilboko jaietan. Eta, 84an. Eta, uko egin genuen eta ordena buskadekature zan ateratzen. Egon ginen, 1985ko hasiera arte, lasai, normal, ekozu gartzela pena bat bete barik eta bakizu bete bar duzula eta gauza askotarako zarra da, lana betatzeko eta hor kalean normal eta ez detzan orden de buskakatura eta aurkeztu ginen Bilbon Errege Magua bezala eta ikatza eramaten militarrei eta pailei. Plante egin genuen, orduan hori eta gero, pension kompleta. Hori da bat esan genuen sartu ginen 2. graduan, pension kompleta. Nire sartu zidaten zelda baten eta COVID-i, inokiri beste baten. Batera sartu ginen gartzelara, baina bata zelda baten eta beste baten banatutak eta guk esaten, legeak esaten dugu, egon barragera parafinidad eta, gartzelara joan nintzenean, joan ginen manifestazioaz eta, nire epaiketa izan zenean, jendea joan zen Basauritik Bilbora, oinez. Eta jende pilo bat zegoen hor, eta egin ziren kontzentrak, manifestazioak, Basaurin, Bilbon, eta leku guztietan. Sartu ginenean honetan, sartu ginen, aventura baten. Ez genekien zer pasatuko zen horrekin. Orain ikusten dugu atzera behire, baina garai horretan ez genekien zer pasatuko zen hortik aurrera. Genekien errepresioa geneukela gainean, eta hortik aurrea zer pasatuko zen, ez genekien. Ez gurekin, ez estrategiarekin.
bai aurre egin genuen, eta, bueno, gizarteak esan zuen militarrekin ez duela eserrekin nahi. Insumizioarekin ikusi genuen gizartea antimilitarista, zela zeren, guk eman genuen pausotxo bat, baina erantzun zuena izan zen gizartea. Gizarteak erantzun zuen militarra ez deko zer ikusirik gurekin. Eta bai, horregatik estrategia aldatu zuten, eta bueno, gaur egun eskatzen duguna da fabrika hauek existea, baina bai zibilera pasatzea bere produkzioa. Baina hauek jasotzen dute dirua administrazioetatik, Eusko Jaurlaritzatik jasotzen dute dirua. Guk erdu esaten ez ematea dirua, bai, eman, baina produkzioa zibilera pasatzeko. Eta badauzkazu batzuk, adibidez orbea lehen egiten zituen armak, eta orain egiten ditu txirindulak eta asko hobea. Ejertzitoa ez dugu ezertarako behar. Azkenean, entzun dugu nahi dutela bikostu gastu militarra. Eta gaur egun ja direz 20.000 milioi euro gastatzen dela urtero. Hori gero ez dago hezkuntzan, ez dago osasunean, ez dago hainbat lekutan behar den diru hori, eta baita zertarako dan hori, gerra sortzeko. Zeren ejertzitoa ez da bakea eramateko inora.